naiz. Nire izena oso da eta Xabierren laguna naiz. Ni ere Xabierren laguna naiz, Aritz. Nik eta maizue aztetxea moratu naiz. Ni Santa naiz eta kolazulotan sartzea asko gustatzen zait. Ni Leizezuloko lamia naiz. Gaur arratsaldean 5 lagunok bizikletaz txango bat egingo dute. Adi egon zaitezke, izan didatenez kolazulo batera sartzeko asmoa dute eta ziur naiz zerbait gertatuko zaiela. Xabier pesa ezare zertzal gabe, beti bezala azken urantzea bakarri falta zait. Nahi baduzu etero zaiteztasun etxetik gogoraz, eta behan abertatuko zaituzte. Sandra, etxeko mapario alduzu. Bai, noski baietz, motxilan daramat, eta usua eta biok egun garaman pasteltzen eta bide zidorro bat aurkitu dugu basoan zehaz. Beno, beran egingo zegu. Xabier, bagoaz, du garrapatu arteko dikri joango gara. Bide nagusitik abiatzeko hobeto litzateke banan-bana joatea. Bai, maizuta gari trafikoaren ez izan aizkutxo izanetik eta nika joatea. Lasai, bide honetatik 2 kilometro besterik ez ditugu egingo, gero bide lasai batetik joango gara. Mantxoago joan beharko genuke. Xabier ez baita saldu oraindik. Bai, egia da. Bai usain atsegina dagoela, zergatik ez gara hemen gelditzen Xabier etorri arte. Bale, ez niri berdin zait. Non arraio sartu da gure Xabier? Ezin da planik egin berarekin. Lasen zaude, begira zazu. Andator, iziagri batzetan dator, leher egin da. Ilaran jasaitezte harinarien, hemen txedako da. Oso ondo, Xabier! Honi mazara! Ezin du gehiago, benetan askarregi eta nire soakara batxeatu. Ez dut indarrik jarraitxako, aien hori tartekoak jende banu. Ez dut uste denborarik badaukagun laizteri jutuko zaigu eta nik ondo aztertu nahi nukeko bazuloa. Sandra kanazun dua guazuna izuna erizun. Beno, iritsi gara, gobazuloa handago. Non utziko ditugu bizikleta? Hor, sasi horren atzean, elkarri lotuta. Nik argazki makina eta soka luze bat montziren daramatza. Ara, niri linten astu zeitetxean. Sandra, utxiko aldidazu zurekin baten. Bai, noski baietz. Beno, prest gaude non sartzeko. Bai! Oso iluntago, beldut nahi. Oso gaiteki oso egin dut. Bai, noski, ez da zer ikusten eta erre joan zaitez eta ez ere zabalduko. Kontu zera egide ez dutxin ari da, arrastaka pasa behar dugu dumera. Aritz, ez izan horren beldutia, etxasula negatik egin. Ni beldut nahi, baina nire naiz negarez ari dena. Nik ez da zuel zara, kepa? Uzua zuel, alia zara negarez? Ez badagutako inan nora duan resoltu. Eskubi aldean entzuten da. Hau beldur da, guazen hemen. Behar bada, norbait laguntza behar duen norbait da. Urbildu gaitezen. Nor dago?
Nerekin ezkontzen ez zara inorekin ezkonduko, eta orraziak egin zidan. Eta ez dakizu zer egin zuen horraziarekin. Bai, herriko kanposatuan gorde zuen, baina eta naiz eta gaua izan niezi naiz arauduan. Gu joango gara zure horraziaren bila. Baina, ausartuko zarete? Niri beldur handia sartzen diate kanpon santuak, baina lagunduko dizugu. Baina nork iteko dugu zure horrazia? Kanpo santuko bozgari hilobiko lorontzi batuan gorde zuen maltxurra. Libre lagunak bizikletaka eta kanpo santura abiatu ziren. Bidea ilundu zuten, baina ez zuten atzera egin. Tira ba, goazen ara! Kepa, atera zazu linterna. Hau beldurra. Kanpo santuko atea itxita dago, nola sartuko gara? Eta oso egin dago. Eskerra ni internet azoka luze bat motilan daramatza. Lortuko dute kanpo santura sartzea eta lamiaren horrazia hau